hori bada, eta sentitu poza oso handia, ez genulako espero, 18 urte lanian ibili gea, polikiroldegia irikitzanetikan, emaitza pila bat lortu ditugu, baino ez dugu gauzak egiten pentsatuz, jendeak gogoratuko ala zuregatikan, eta, karo, hori ikusten dezunean, egia esan emozio handia. Izan zen bilera batean, hemen festetako bileran, azkeneko bilera uste zala, o azken aurrekoa, eta esan zigute, pentsatzen zuten, abertzeinek botako zuen txupinazoa, eta, idea batzuk eta sortu zianan, kirolan asuntuan nola hitz egiten hasi zian, eta, alterofilia esan zutenean, jende guztia ados jarri zan, eta ondo iruditzen zizaien, eta, gurire bai. Festak guain serio, porque kompetizioa daukagu polikiroldekin, giro txarra nola egiten duen, hemen espero genuen, jendean aurrean demostrazioa egitea, baina azkenean polikiroldegia junbierko dugu, eta egiten da, 3. Nazional Liga. Eta aprobetxatuz beti egite dugu Santiosaria, 6. Santiosaria, eta orduan inbitazioz ekartze ditugu pulsulari honak, ez? Bizkaitikan etorri dian mutil neska hobenak, eta Nafarrotikan neska mutil hobenak, eta orduan gukin batea, Santiosaria abertzen muzateatzen da. Itxasoak erantzunak balitu bezala, isilume kurratu bizute azala, haizeak edo nora eraman ditzala, galdera guztiek sortutako itzala, agian zarantzek mantentzen dute oreka, uraren dantzekin dartzen diraute erreka, naiz eta bidean harrien kontra jotarteka, haizea sorgiteke soilik asperrenka. Gau berberean iluntargiarekin dantza, sartuta zalean bizirik zaudela dioten zauritarantza, gauaren arteko balantza, horekak askotan badauka kolore grisaren antza. Euskal orain zeinote bederroa, inoizk eskaletzinik bilatuz beroa, betiko soilik horekariak, sokaren gainean eraikin aian geroa. Horea da niretzako, nire herriko festetan alkate bezala lehenengo aldia izan egitea. Ia zinegotzi bezala egin genuen, talde guztiak ere bai, baina, jendeak geixo emateo beratzen izula eta urduritago ere jartzen zera, beti. Nik uste nahiko ondo atea zaigula, lantza.
ez dantzari profesionala bezala, baina aleginak egin ditugu eta oso gustora gelditu gara, egia esan. Guretzako desafio bat da, ez? Dantzari horien ondua arankai jatzen dutela jatzeru, baina gu hor gure xaltok eta aitea, esan gizut, ez da erresa izaten, baina alegina egin dugu. Bai, egon geha aste pare bat, egin ditu 6 baten saiola, eta egia esan gurekin oso ondo bordatu ja, pazientzia handia izan dute, eta nahiko ondo erakutsi digute, egia esan gu gain kaskarrak izan da, nahiko ondo. Sokadantza beti urtero bezala gaurko egunen itia, 25, eta bai, tradizioa da azkenen bi honan ite deuna. Oain dela 3 urte hasi ginen neskak dantzatzen, oain arte mutian dantza bezala zen, mutiak bakarkan ite zuen, da oain neskak elkartu geha. Eta normalen ite deu, urte baten neska aurreskularia, eta urrengo aldatite deu. Eta, bai, eta ondo eta zen. Bai, hasi ginen dala bi aste hola ensaiatzen. Eneko arteagakin, eta nik uste ensaiatu deunakin da... Txistularikin egin genuen ensaion bat, udaletxekokin, eta ondo. Berezia baino gehiago nik uste berezigoa izateala aurreskularia eta atzez. Bai, antzeskularia, bai. Hoi da, zeanen, zuk ateatzezu, zuk nahizun pertsona... Maitezun horbait ateatzezu. Agurra iteko, eta, justu zati hoi oso... sentiko... Berezia izatea. Bai, orduan, batez egutzako oso polita. Nik ationa ateaet. Ationa, eta nik dantzako laun bat, maitan ez da inun da hon, eta arraroa da, berez, uste lehenengo aldia zala pasatze zala, ze normalen ateatzea beti publikoko norbait. Eta orten izan da, lehenengo aldia sokan bertan zeon norbait atea deula, horrezkoa dantzatzea. Eta zuek esperientzia baduzu honetan, baina hemen agintariak ez zuekin batea dantza egiten duen, nola moldatu di hauek? Ondo. Bai, Lourdes Esnaolakin ikasi fandangoaren jarina, alpargata, axeri dantza, eta moldatu dira, ezta? Bai, ondo indu,
45 inguru parte hartzaile etorri dira. Oin dela urte batzuk hasi ginen tortilla patata lehiaketa antolatzen bai gaztelekuk eta kalezik eta programako elkarlanen. Eta, urtetik urtea esan dezakegu, gero eta jende gehiago animatzen dela, ekintza hontara. Azkenen sukalde kontutan beti animatzaile, saltsan ibiltzea eta behaiek iniziatiba hori eukitzea normalen gustatzen zaie. Ondo, ia esan, ordua baino desente lehenago etorri die, guk esan dio pixka ditxen beharko zutela eta pixka taldeko osatzen jun, eta oso ondo dijoa, emaitza ikusi behar gero. Parte hartzeko baldintza bakarra da, taldea osatzea eta honea etortzea, eta gero guk baloratzea ikeu aspektu desberdinek. Talde lana, txukuntasunez, zaporea, eta... Gatz puntu ikonena, gauzak. Denetari baino egia esan sorpresa ere eman izan dugu, ez? Urte batzutan, bai. Azken finean oso gaztetxok ere parte hartzen dute, 12 urteko gaztetxok etortzen dira baita ere, eta adin hortakoek ere olako tortillak prestatzea, oso ondo, ez? Azkenen ekintza hauek antolatzeko helburu hori izan zen. Udaletxek bere garaian oain dela 4 urte ustet izan zela lehenengoa, edo 5, antolatu zena, eta zeukean kezkazan adinontako gazteek herriko festatan ez zeukeala parte hartzeko behaientzako ekintzaik. Azkenen gauza batzuk oso txikintzako ziren, eta beste batzuk haundintzat, eta gehatzen ziren pixkat festatako programaziotik kanpo. Utxunea, bezala, dintarte honetan utxunea ikusten zen, gaztentzat hola ezer behaien motibatzeko gauzikan, eta orduan hortikan pixkat hasi ginen behaiekin hitz egiten da ze gustatuko litzaieken tabla, eta azkenen urte batzun ondoren, azkenen tortilla patata izatea ekintza nagusina dintarte honentzat prestatzen dauna. Ez digu inoiz eman boteredun horrek, zenidetean berdintasuna, askatasun irrika izkutu. Lehenengo patata zuritu iteu, gero zatitu inditeu, eta tipula izatitu deu, gero arrautzak bota iteu zea batea, bol batea, eta naztu inditeu, eta gatza bota ieu. Da gero patata eta tipula jarriteu zartarin berotzen, eta gero berotuta zeudenen ja arrautzakin batean naztu iteu, eta gero nasketa bota deu zartaria, eta gero ja bueltak ematen hasi gea. Ondo, hola hurrengo urteako ja hobetzeko gauzak badaude eta txukuntasuna oso ondo baino oso usaioz nahaka. Eta nik uste ona egongo ala. Baby, but don't nothing stay the same. I said you're up on the top now, baby, but don't nothing stay the same. Every once in a while, baby, lady luck deals another hand. Are you calling me your pal now, baby, when I used to be your man? Are you calling me your pal now, when I used to be your man? You're flying real high now, baby, go on and raise yourself.
Normalmean herri biltzen geha eta eramaten ditu ponik, asto bat eta gero zezen txikike bai. Umientzako jolasteko. Ponik izaten dira, umiak eta gainean pasiatzeko eta argazkik atea eta jende asko dago handik animali bat ez du nahi ikusi. Eta hori erakutsi zer dan, eta gero zezen txikila jolasteko umiak korrika pixketin da toreatzeko. Oso ondo, jendeak oso ondo erantzuten du ekitaldi honi eta jendea oso kontentu eta gure bai. Parte hartu normalian aurrak, baina nik usten dut parre gehiago guraso egiten dela. Neguan zehar, animali poniei batez ere erakutsi bertzake, nola txintxo ibiltzen da gainean da hori, baina bestela zezena eta ez da erakutsi berriko, bere zena dake. Eguneroko lana goizian esnatu eta jaten eman animaliai, gero garbitu eta txukundu, pixka bat esko bilautazea eta gero herrita deitzen den lekura joan behar. Uda temporada hona eukitzen dugu, neguan pixka bat baju doten da, baina udara oso kontentu. Herri askotan geota gehiago haidea, baina beti oten dira problema herri batzutan, animalistak eta diala asunto hori, baina bestela oso kontentu danokin. Eta bat, eta bi, erritmoa segi.